Grabatzen ari garen unean gaueko 10:00 berrogeita 17 minutu igaro diren honetan, Dariok eta Gabirondok Zabala eta Eskuzaren aurka atzo Basaurin jokatu zuten binakako B serie txapelketako lehen jardunaldiko laugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena favoritoentzat izan zen, Dario eta Gabirondorentzat 22 eta 17ko emaitzarekin, eta honen bestez Errioxarrak eta Gipuzkoarrak lehen nabiziko puntua eskuratu dute. Gogoratuko dugu pilotari bakoitza ze lekutatik iritsi zen atzoko norgehiagoka horretara. Batetik Dario Gomezek ez zuen San Mateo txapelketaz nahi bezain beste gozatu ahal izan. Gogoratu behar baita Ezkurdia eta Martijaren aurka Logroñon jokatu zutela, errezustak eta biek, baina eskutako mina tarteko, eta naiz eta partida hori irabazi, gerora Peio Etxeberriak ordezkatu zuela, eta horren ondorioz lauterdikoan ere ez du parte hartzerik izan, eta bederen beserie txapelketa honetan binaka sartu dute, eta horretaz espero dugu ahalik eta gehien gozatzeko aukera izatea ezkaraitarrak. Bestalde, Arkaitz Gabirondok udan zehar partida oso garrantzitsua jokatu ditu, oso politak, beretzat esperientzia eta hartzen joateko, eta erantzun ona eman duena, naiz eta oraindik ere 20 urte besterik ez dituen, atzelari gaztea da, baina erakutsi du da honetan zenolako atzelaria izan daitekeen, hala ere oraindik bide luzea du egiteko profesionaletan gazteluarrak. Bestalde berriz, Zabala lauterdiko txapelketan parte hartu zuen, Elordiren aurka galdu egin zuen, eta behar bada esan daiteke horixe izan zitekeela binakako txapelketaren irizpideetako bat. Binakako txapelketan gogoratu behar baita lehen mailan Elordi edo Zabala, Zabala edo Elordi hortxe zegoela eztabaida. Azkenerako enpresak Elordiren aldeko autua egin du, eta Javi Zabala B serie txapelketan sartu dute, eta Arkaitz Eskuza ere arazo handiekin ibili da eskuetatik, eta ondorioz udan ez du jarraikortasun handirik edukitzerik izan. Egia da pasaden urtean partida Egigurenekin binaka txapelketa ona egin zuela, baina geroztik erregulartasuna hartzea eta asko kostatzen ari zaio Laudioarrari, eta ikusiko du aurtengo txapelketan nola doakion Zabalarekin batera, esan bezala. Partida hasieratik oso traketsa izan da, bi atzelariek asko galdu dute, urduri ikusten ziren, materialak ere ez zuen lagundu asko, egia esatea nahi bada, hor pilota asko irteten zen, seiterdian bote egiten bazuenia erreboteko zulora iristen zitzaion atzelariari, eta horrela lan zailak izan ohi dira normalean, eta halaxe izan ziren. Halere, lehen zatian Dario oso ongi ikusi genuen, batez ere defentsan, erasoan ere bai, Zabala baino gehiago, Zabala baino kolpe luzeagoarekin, baina akats batzuk ere egin zituen, hor aurrean tikitaka horretan sartu zenean, baina Javi Zabala hasieran galdu xamarrik ikusi genuen partidan, eta Eskuza Gabirondo baino askoz galtzaileago, Laudioarra benetan azteko moduko hasiera eman zion norgehiagokari, atzetikan pilota garbi asko galdu zituen, eusteko pilotak ziren, pilota asko oparitu zituen, eta lehen nabiziko etenaldirako jada bazituen 10 pilota galduak. Horrek esan nahi zuen urdinek, gorriek, bi tantu besterik ez zituztela egin, eta hor Dariok bestalde batetik lehen zatian egokiago jokatu zuen, eta horren ondorioz 12 eta 5 iritsi ziren lehen nabiziko etenaldira. Bigarren zatian erreakzionatu beharra zeukaten Zabalak eta Eskuzak, eta egia da bigarren zatian zuzendu zela apur bat Arkaitz, batez ere hainbeste pilota ez zituen galdu, gero aurrean zituen pilotak ere bikain baliatu zituen, eta bigarren zatian Gabirondori iritsi zitzaion txakalaldi handiagoa, ikeragarri sufritu zuela esango nuke gazteluarrak. Aurrelariak ere eurek baino gutxiago lagundu zezaketen, izan ere esan dugu, pilotak oso biziak zirela, frontisetik irteera ikeragarria zuten, egia da, bi atzelari jotzaile aritu zirela, eta gero hor
seiterdi zazpian bote egiten zuenean oso zaila zen pilota kentzea, asko irteten zelako lurretik, baina material horren xen hautaketa egin zuten, eta bigarren zatian ere gorriak nagusitu ziren, naiz eta urdinak apur bat zuzendu, 18 eta 12 jarri ziren aurretik, baina gerora gorriak berriz ere, baina gerora sekulako asko hurbildu ziren, egia esan, 17raino, tarte horretan Gabirondok esan dugu, oso gaizki pasazuela, bigarren zati horretan, pilota asko galdu zituen, eskuza gainera ematen hasi zen, dominatzen, horrek Zabalari aurrean ere abaguneak ematen zizkion, eta Logroñoarrak esan dugu ez zuela bere partidarik distiratsuena egin, baina zati horretan behintzat saiatu ziren zerbait ateratzen, eta 17 eta 19 hurbildu ziren, baina zer gertatu zen? 17 eta 20 barkatu, baina zer gertatu zen? Javi Zabalak falta egin zuela sakez, eta horrelako akatsak nekez oparitzen ditu Dario bezalako pilotari batek, gero 22 eta 17 azkenerako, baina Zabalak une garrantzitsuetan akats asko egin zituen, eta horixe da bikote urdinak hobetu behar duena. Hauxe beraz norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan, agur.